Aste politia da zure zaletuk eta talde bat itxizuena, eta baita ere enguneko partidon jogatu nuen, da gaina taldiak bita hotxa galtzen da gero binakoa lortu zuen, da azkenean kontentu. Txetik kanpoan puntu bat eta daulako. Hemen gauden guztiok arrazoi batek batzen gaitu ez, Joni diogun miresmenak. Bere ibilbide honetan babesa emateko sortu dugu taldeo. Eliteko kirolak duen exigentziak behar duelako, eta batez ere Jonek merezi duelako. Herri mailan Joni babesa eman nahi dugu, eta aldi berean gu ere bere kirol ibilbideko partaide izan. Nik azkenean uste nuen izango zala peina presentazioa edo orkezpen txiki bat hola, da nik azaldu beharko nukela, hitzen batzuk esan, da fuera. Eta azken montaje politik egin zuen, da egia esan oso politik izan zen oso beratzen. Aurreko gauza, nik honetorren naiz pentsatuz peinan presentazio izango zala, erun uste horako montajeita egon zanik. Eta eskerrik asko dena montatu zen guztioi, azkenen zuen denboa libreko ordu asko sartu berreko zuzunako hau iten. Eta baita ere eskerrik asko etorrezaten guztioi. Eta baita eman edizkiot eskerrik asko urte guzti hautan nahi apoiatu jaten guztiri. Azkenen... Azkenen nik uste sensazio asko eta dena jonta guztiala txiki-txikitatik nire ibilbide guztiko bideoa jarrita, azken hor mutu zaizkiten ze asko. Nik ja pentsatzen nuen hasiko zala eta honik pixka bat gero bai arteetan hori nion behidatu, bestela nion hasiko nintzen da. Nola pasan. Txikitatik berri itzen zituen lagunak bai ikastura mailan, pelota mailan, futbola mailan, kanpotik etorri zian da oso politan zen. Ni beti errebaltzalea izan naiz, eta semi izan gabe beti izan naiz intxa handia, eta guan ja semea jatuta da. Ilusio itizu ez, zure inguruko jendea errebaltzaleek kanpoa jute zeanen da ikustezunen zure animatzen da jende mordoska azkenen horrek animatu txez zaitut eta proiektu nintzen. Herrinde ilusioa ez zela ikustezu jendea urte asko zan handa inguin horretzala nengo bailan noten, da jendeare horrengatik ilusioa naute ikuste azkenen zurire animatu bat izan. Gaztazaleen partetik jaso gure besarkada, honena opa diagu, animo Jon Gaztañaga. Nik beti gauzak aldituten ondo nitea jongo naiz, da. Esan zen honen espero nuna zan, alboran lekutxo bat itea ez, azken noi lortu dut. Da guain hor gauden guztien bezala, alda minutu gehen jogatu. Netzako etapa bat da naizta lehen urtean partidu batzuk jogatu behekin. Eta lehen esaten bezala, aprobetxatik beharko eguneroko entramendu guztik alden gehien hau betzeko. Esatean bezala iristia zaila da, baina mantentzia oraindik zailagoa.